Beasain eta beasaindarren ongizatearen alde ibilbide luze bat egitetik gatoz. Eta horretan jarraituko dugu legealdi honetan ere, etorkizuneko beasain marrazten jarraitzeko. Beasaindarrak zarete gure lehentasuna. Bizi kalitatean begia jarriz, zerbitzu sendo eta eraginkorrak zuen eskura jartzen jarraituko dugu. Gure eginkizuna 3 ardatz nagusitan banatu dugu jasangarritasuna abiapuntu hartuta. Honela, legealdi honetako proiektu eta egitasmo guztiek helburu soziala, ekonomikoa eta ingurumenaren aldekoa beteko dute. Euskara eta gure kultura zaindu eta edatuz. Aniztasuna eta belaunaldien arteko harremanak bultzatuko ditugu kohesio soziala indartzeko. Zaintza eta nahigabeko bakardadea erronka nagusiak izango dira datozen urteetan. Pertsonei enplegu duina bermatzeko merkataritza, zerbitzu eta enpresen aldeko ekimenek tokiko ekonomia indartsu mantentzea ahalbidetuko dute, beasain, industria erreferente izaten jarraitzeko eta lanerako zein bizitzeko erakargarria izan dadin. Beasain berdeagoa, irisgarriagoa eta atseginagoa bilakatzeko udalerria zaindu eta pertsonei begira eraiki behar da. Mugikortasun jasangarria bultzatuz, bertako energia garbia ekoiztuz eta kalitatezko espazio publikoa sortuz, klimakrisiaren erronkari aurre egiteko prest egongo gara. Legealdi honetako ekimen eta proiektuek herritarren ongizate integralean eragin positiboa izatea da asmo nagusia. Hori guztia, erdigunean beasaindarrak jarrita. Zuengandik gertu eta elkarlanean.